Ikasketa batzuk egin eta lanpostu berean, gauza bera modu berean egiten igarotzarena bukatu da. Digitalizazioa eta errobotizazioa gure artean daude dagoeneko eta horrek testuinguru berri batera eraman gaitu. Etorkizuneko lanpostuez eta horietan eskatuko diren konpetentziez hitz egingo dugu gaur, Bailarako 3 aditurekin hain zuzen ere, Gorka Aretxaga, Inigo Larrea eta Amaia Irizarrekin. Hemen pasatzen ari dena batez ere da aldaketa desberdinak ematen ari direla gero eta azkarrago. Bata digitalizazioa eta beste bat baita da aldaketa klimatikoa eta jasangarritasuna. Horrek sektore guztietan aldaketa oso handiak ekarriko ditu, bai prozesuetan, bai produktuetan. Nolabait iraultza digitala hasi berritan iraultza bada. Aurreko iraultza industrialak ere eman zituen hainbat urte eta hastapenetan gaude. Ez dakigu nola eramango gaituen, baina dakiguna da bai prozesuak, bai lanak, bai produktuak, bai lan egiteko era aldatzen ari direla geroz eta azkarrago, ezta? Eta orduan lanpostuak, egin beharrak geroz eta azkarrago mugituko dira. Orain arte egiten zan zuk ikasten zinun eta ikasten zinuna aplikatzen zinun zure lanpostuetan, zure egin beharretan eta hori ondiokan mantendu itzen da, hori be honela da, baina Inigok esan dagoen bezala teknologiak eta hainbeste aurreratzen dira eta hain azkar egokiena eta gu hori hortan lantzen ari gare ez da bakarrik ikasi ontsi dagoena, baizik eta ikasi nola egokituta, nola ikasi datorrena, ez? Orden bakaro, hor garrantzitsua da, ez? Etengabe ibili gare aktualizatzen gure ezagutzak, ez? Gure ezagutzak, gure abileziak eta dana, ez? Eta enpresak baita ere horretaz kontziente die eta gero eta gehiago sartzen ari dira pertsonak beraien formakuntza eta egokitzapen programa horietan. Epa, Aitor. Kaixo. Ze moduz? Ondo. Ondo, lehenengo mailan? Ja bukatzear. Ja lau aste bakare falta zaizkigu eta... Ja, kurtsoa bukatzeko guko. Ja gogokin gare, bai. Eta, zuzen muz, esan zenean duala egiten duala izan nabilitxen, bai. Ni behia ekainean bukatzen dut, eta hori nabil 8 ordu lanean, eta gero ostiral batzuk edotzen naiz klasera. Hasieran itxen aban 3 ordu eta erdi enpresan eta klasiak, eta oin ja 8 ordu enpresan. Orduan gogorra pixka egingo zaizu, ezta? Bai, momentu batzutan gogorraz. Ikasi eta gero lanera eta gero iguala esterketak eta gauzak, baina bueno, ja bukatzen. Ja goki, bai, nire kasuan ja lau aste bakarrik falta zaizkit eta normalen goizen lana egiten dut. Eta gero honea etortzen naiz bostetik 9 beste 4 ordu eta bueno, honek dauken formatu hona azkenen astelenetik ostegunea dela. Ostirala jai. Eta ostirala jai eta beste erritmo bada. Ja, bueno, baina lata be gogorra, ez? Bai, azkenen iganden astentzea pixa peintzatzen lana dauket, gero ikasi beharra, baina ja osteguneako dinamika bukatzear eta bai, bukatzea, ezaten da modu. Gudakozgu Bailaran indargune handiak, bata da, unibertsitatea, lanbide eskolak, horre potentzia handia dago, eta nik uste dut horre indargune oso handia dagoela. Beste bada, kooperatiba izaera duten kooperatibaz, enpresa asko ere egotea, eta horre nolabait erabaki prozesuak hemen egotea, eta pertsonekiko beste konpromesu bat egotea, eta ez bakarrik kaleratu edo hartu, edo goaz ez dakin ora, edo txinara eramaten dugun, horre indarguneak. Baina, guk egindako analizian nahi badugu benetan nolabait bizitza osorako birkualifikazio sistema bat azeleratu, bai behar duguna da baita ere hezkuntza eta enpresa arteko beste erlazionatzeko modu bat adibidez. Master bat egitea oso ondo dago, baina lanean dagoen pertsona batek oso gutxitan egingo du master bat. Gu hasi ginen birkualifikazio prozesuak Fagor etxetresnak erori izanean, ziren 1000 eta piku orduko birkualifikazio prozesuak goi mailako lanbide heziketa tituloa atatzeko. Esfortzu hori behin bakarrik egin dezakezu bizitzan. Guk ezin dezakegu gure langile eskaini hain
prozesu luzeak, oso generikoak eta hortarako, bai enpresa eta bai hezkuntza zentroak, bai unibertsitatea eta lanbideak, behar duguna da askoz formakuntza malgugoa, lanarekin konpatible dan zerbait egitea, ezta? Eta ez 1500 euroko master bat. Hori bai, gazte batek, denbora osoko ikasle batek egin dezake, baino. Gisa da, hainbat sektoretan, azken aldian bai eskatzen dela titulazio konkretu bat eukitzea, ez? Adibidez, osasungintzan, pertsonak zaintzerako orduen, titulazio bat eskatzen da, ero erdi mailako ziklo bat, ero gaitasun ziurtagiri profesional bat, ez? Adibidez, ero eskualdeko industria enpresetan, erdi mailako zikloak, ero adibidez kooperatibetan, ero beste enpresa batzutan adibidez bazkide egiterako orduen, ero langilea kontratatzerako orduen, asko baloratzen da, ero derrigorrezkoa da, kasu batzutan, goi mailako heziketa ziklo bat jaukitzea, ez? Orduen hor ikusten da prestakuntzaren garrantzia, ez? Eta bai, azken nien, ezagutza tekniko horreik jakin beharra, ez? Baina, gure nauke azpimarratzia, ezagutza tekniko horreitaz gain, enpresek zer eskatzen dauen, ez da, eskatzen daue beste mota bateko kompetentziak eskatzen dutzen langileei. Etengabe prestatzen joateko gaitasuna ero gogo hori eukitzea, ez? Eta hori enpresa bate baino gehiago azpimarratzen zauen. Zentzu horretan, ni gogoratzen dut aspaldi, ez? Aspaldi enpresa batera juten zinenien, baloratzen ziren bakarrik alderdi teknikoak, ez? Eta esaten ziren, hau delineante ona da, ez? Eta delineazio hortan, ona bada kontratatu egiten zinuten, ez? Ontxe esaten da, kontratatu egiten zaitzuela alderdi teknikoa gaitxik, baina kaleratu egiten zaitzue ikasteko kapazitatea eta alderdi transversalak ez badituzu demostratzen, ez? Eta zentzu horretan gabiltza lanien, bai geuk eta bai enpresak, danok hildo berdinen goiaz, ez? Nik, alde horretatik, nik horre estudia asko egon dira, ze habilidade, ze kompetentzia beharko diren, habilidade teknikotaz haratago, ez da? Eta horre, badago, ez da, OIT-ko klasifikazio bat, badago baita ere, World Economic Forumek etatako 1000 txosten, eta horre, nahi gustatzen zat bat, nolabait, nire txuletatxo ekarri dut, nolabait 5 habilidade eskatzen direnak lan munduan, eta bata da, lehenengo da, nolabait arazo konplexua konpontzeko abileziaren inguruan, eta hor dago bai sormena, bai ideazioa, nola ideatu soluzio berriak, bai analizia, pentsamendu kritikoa. Beste da, zu pixkat esandakoa, learning ability deitzen dute inglesen, edo da, nolabait, gauza berriak ikasteko gaitasuna, grina, kuriosidadea, irekitasuna, eta baita ere, ekintzaile izatea norberan garapenean, ez da? Eta hori, learnability edo, jakimin hori ere, nolabait ikasteko gaitasun hori oso importantea da. Beste bada, nolabait, abilezi sozialak, azkenen, automatizatuko ez dana eta inteligentzia artifizialak egingo ez duena, baita ere lantaldean, sarean lan egingo dugu, bezeroekin kontaktu asko zuzenago izango da, orduan habilidade bai emozionalak, bai negoziazioakoak, bai nolabait persuasiokoak eta baita ere beste batzukuen habilidade soziala nik uste dut oso garrantzi handia hartuko dutela. Beste bada nolabait norberaren kudeaketa, nolabait hemen goaz organizazio geroz eta horizontalagoak, autonomia gehiagorekin, ezin da goiti berako estruktura jerarkikoetan mugitu, eta hor norberaren autonomia oso importantea da, eta norberak ikastea kudeatzen bere denbora, bere baliabideak, eta epetara aiatu, eta horre norberaren kudeaketan. Eta azkenik, badago beste nolabait teknologiarekin lan egiteko, eta bai teknologiarekin habilidadeak bai erabiltzeko eta bai diseinatzeko, eta hori ere beti edozein lanbidetan, komunikazio arloan eta edozein abokatu batek bai, ez bakarrik teknologo batek.
zer nolako perfilak ikusten duzu hemen lan heziketako sartzeko? Hemen jendia danetik dago, dago jende gaztia, 18-19 urtekoa, eta gero dago jendia, igual bere lanerako eskatzen dutzela goi maila bat euki, edo lana topatzeko orduan, ez da bela topatzen. Bai, hola eskatu egiten diela, titulua euki edo zartut pixka zarberritzeko, Lantegi batzutan eskatu itzen dabe, igual, goi maila euki. Bai, nik dakitela leku askotan eukitzen duzu goi mailako heziketako modulo bat edo kaleratziko. Eta gero badau beste perfil bat, nire kasue, lizentziatu nintzela oin dela 10 eta lehenengo urtetan hortan lan egin banun ere, azkeneko urteetan ibili naiz endekila zertan ibili aiteten bitartez eta hola, eta esan, animatuko naiz eta azkenen lan mundura sartzeko salto modulo honek askotan salbide ona daukela uste dut. Bai, hemen lantegi asko dar eta... Indarguneak, hemen Baiaran dauz indarguneak, Ni badauz indargune batzuk bereziki hemen, alde batetik, hemen Baiaran garatzen dan aktibidadia eta batez be aktibidadia enpresariala, hemen geratzeko garatzen da. Ez da, kasualidadez, ontxe komeni jako hemen egotia eta gero oia bagoaz, baizik eta hemen garatzeko egiten da. Eta horren inguruan, birkualifikazio eta garapen tekniko eta zeharkako guzti horien dako, Baiaran daukagu kriston eskaintza eta kapazitate fuertiak. Daukagu unibertsitatea, daukagu ikerketa zentroak, daukagu lanbide heziketako zentroak. Eta, lanbide heziketaren beste ezaugarri bat da, normalian eskualdeko ehun industrialari edo ehun ekonomikoari lotuta dauela, Orduan, gure eskualdean industriaren pisua garrantzitsua da, eta modulo heziketa ziklo asko industriara bideratuta dauz. Baina badauz administrazio arloko zikloak, kultura edo gizarteratze arloko zikloak, osasungintzako ziklo desberdinak, informatikarekin lotutakoak, eta orduan eskaintza zabala da zorionez gure eskualdean. Eskaintza zabala da, bai unibertsitateena, bai lanbide heziketako zentroena, baina zeintzuk dira enpresek eskatzen dituzten profilak? IGIG, produktuak garatzeko ingenieritzako lanpostuak, asko dira elektronikoak, komunikazioko habilidadeekin, mekanikoak ere bai, baina nolabait, bai produktuaren garapenean ibiliko diran lanpostuak. Beste bat dira, goi mailako formakuntza edo lanbide heziketa, bai robotika eta nolabait linea automatikoak operatu mantenitzeko perfilak. Hirugarrena gure kasuan dira nolabait beten ingenieritza perfilak, baina nolabait project manager edo bai bezeroarekin, bai automozioan ere oso demandatutako eta gure sektorea asko hortxe daude, baina baita ere energian inguruan edo bienes de ekipoko sektoretan, nolabait perfil demandatu bat ere bada. Eta gero software garapenean eta analistak eta nolabait informatika munduan eta softwareko garapen horretan. Gero baita dakogu IoT-ko perfilak, ziberseguridadekoak eta beste analyticseko batzuk. Eta azkenekoa, bosgarrena izango zen gehiago, ditzen dugu salmenta edo erosketa teknikoarekin zerikusia duten lanpostuak. Bai erosleak, bai saltzaileak, baino produktu konplexuak nolabait eskatzen dutenak personalizazio handia eta bezeroarekin erlazio handia edo hornitzailearekin kasu horretan. Eta gero baita ere badakoguna da, analisi bat egin genduen bai unibertsitateekin eta zentru teknologikoekin zein lanpostu joango diran beraka. Guretzat ere birkualifikazio mundua ere, nolabait automatizazioak ekarriko dituen
lanpostuen galerak. Guk badakigu digitalizazioak bai bulegoan eta bai fabrikan afektatzen duena, eta ehuneko lanpostuak egongo dira afektatuta modu baten edo besten. Baina, nolabait jaitsiera argien izango duten perfilak batez ere dira automatizatu daiteken tareak egiten dituztenak. Eta hor daude bi mundu, fabrika munduan badira nolabait montaje simpleak edo makina operazio simpleak egiten dituzten pertsonak, eta edo materialak mugitu edo nolabait laguntzeko produkzioaren inguruan dauden hainbat lanpostu automatizableak, eta beste bada bulego munduan, bai administrazio munduan, datuak sartu edo administrazioko mila gauza, bai pertsonen kudeaketan, bai finantzarloan, bai almazenean, bai beste hainbat, eta horiek jaitsiera nabarmena izango duten lanpostuak ere izango dira. Zuk daukotzu ikasketa arreglatu normalak, ateratzen dituzu ikasi beharreko titulazioak, horrek ate bat zabaltzen dau, baina ate hortatik aurrera garatzen jarri biozu zure ezagutzak, ez? Eta hemen eskolan adibidez, gero eta arruntagoa da izatea ez master ofizialak, baizik eta master propioak erantzun konkretuei erantzuna emateko, ez? Orduan, karo, noiz ateratzen die mota horretako formakuntzak edo masterrak edo kursuak, behar da dagoenean, enpresaekin erlazioan hor detektatzen duzu zer behar duten, eta horri egokituta egiten duguna da gu lagundu horko profesionalei formatzen, ez? Garai berrizetara egokitzeko gaitasun hori oso beharrezkoa dela, eta askotan lanbide heziketako zikluak eta irudikatzen ditugunean, gaztiak irudikatzen ditugula horrek egiten, baina etengabeko kualifikazio hortan helduek be tokixa dakela alakoetan. Bai, hori da, azkenien prestakuntza, adibidez gure aurreko belaunaldixak, ez da, igual prestatzen ziren lanbide konkretu baterako, eta ia bizi osoan zehar lan itzen zauien, ez da. Gaur egun, prestakuntza bat jasotzen duzu, baina berehala prestakuntza horrek hori ero zaharkituta geratzen da, ero teknika berrixak, ero teknologi berrixak sortzen doiez, eta azkenien hortzen birkualifikazioak edo jakintza berrixak, teknologi berrixak etengabe doiez lanpostuetara txertatzen. Esaten da, gure gurasoen generazioak bai izan zuela segurazki lanbide bat, nire aitak beti lanbide berdina izan zuen, bera autonomo izan zen, beti lanbide berdina izan zuen, ez da. Neu nik bosei enpresatan ibilita nago, lanbide desberdinetan baita ere, eta esaten da gure semeak eta gure seme alabak izango dutela 2-3 lan batera, momentu berean, ez da. Orduan, aldaketa prozesu hori eta lana zerran eta lana zenbat denborarako izango dan, desde luego hori guztiz aldatzen da, ez da. Eta adibide bat jartzearren, pandemian garai honetan bai, lanpostu askotan, enpresa askotan, ikasi behar izen dugu berehala, zelan etxetik lanein, ikasi behar izen dugu online bilerak zelan kudeatu, eta beste oin arte ez daukoen gaitasun teknologiko horrek, tresna teknologiko horrek adibidez erabiltzen jakin ikasi behar izen dugu tita baten, ez? Esan leike hori dala indargunia, baina erronkaren bat egongo da, zein da gure erronka gai honi lotuta? Erronka, ez dakit gu adibidez hori, gabitze etengabe lanbide heziketaren bere balioa eman nahian, ez? Eta nik uste dut hortzen bai egin joela bide bat, eta gero eta ez dakit, prestigio haundixaua, ero publikoki igual prestigio hori pixkat zabaldu dan itxura hartzen dutza, baina gisa da horretan jarraitu bidala, ez? Zer nolako abantaiak ikusten dituzu lan heziketa karrera batekin konparatuz? Hemen
zela industria eta lantegi asko dauan, lan munduan sartzia errezagoa da, batzutan karrera bat eukitzia baino, jende asko bila da lanbide heziketa daukana, ez? Bai, nik ere uste baiara hontan eta inguruko baiaran, zen nire azpiarra naiz, eta inguru hortan ikusten dut mekanizazioko munduan bintzat lan asko daola, eta konparatu karrerakin, sarbidea errezago izango dela. Adituak eta ikasleak entzun ostean, garbi dago etorkizuneko erronkak ez direla hain malkartsuak izango bidea batera eginez gero. Nola nahi ere, debagoiena eraldatzen jarraitzeko beharrezkoa izango da digitalizazioaren olatura igotzea. Ontsi ikasten ari garena, ontsi aplikatuko dugu, baina hemendik urte batzutara zer aplikatu eta zer garatu eta zer ofizio egongo diren, ez dakigu. Eta garatzen junbiko gare hori eta egokitzen janbiko gare guzti hori. Eta etorkizuneko langileekin hitz egitea tokatzen da orain, eta horretarako Oñatiko Elkarrezi Institutura etorri gara. Nola ikusten dute etorkizuna gazteek eta zein da jarraituko duten bidea? Hori. Listo? Bai, Zer ikasiko duzu? medikuntza. Biologia nahi dut ikastia. Kimika ikastea gureko nahi. Psikologia. Kasetaritza. Ingeniaritza elektronika. Enpresagintza. Ingenieritza kimikoa. Medikuntza. Erizaintza. Nik ez dakit ikasi dute, baina bai biologia edo zientzian arlo horrekin zerikusia zerbait. Nire kasuan etorkizuna hitza entzuten dutenean, apokalipsis bat edo ikusten dut, momentu honetan gainera egoeria bastante gaizki dau eta etorkizuna ikuste dut ikasketak ikasi, baina ikasten akaboten dutenean gero ez dakize dauen. Ikusten dut jubilazioak geroz eta berandu hau ematen diala, horrek iten dauena da gaztiak lanposturik ez eukitia, ikusten dut, gero, YouTube ikustia ez dakit jonena da, baina, ostra, ikerketakin esaten ebein. Hemen herrialde honetan ez dau ikerketarako finantziazioa eta danak kanpora doiaz, eta danak holako gauzak, ez dakit, gaztiak ez dako etorkizuna edo beti egun biako naiz ikasten danak jubilago arte eta niretako lekua egon arte, edo eta ez gauz preparauta, ez? Egun biaba naiz, 30 urteraino ikasten ez dakot esperientziarik laniteko, gero, ez dakit. Ni aldiz, behintzat, bastante optimisten ez alde hortatik, zatik uste dut, COVID-an asuntua badana inezkula kalte, baina uste dut, gu bentsaten Gipuzkoa, Euskal Herria eta batez Oñatin, enpresa eta asko dauzela, eta lana bentsat asko hauela hemen jau da, baina, beste leku batzutan konparatuta asko hauela, baina egizia zailtxo badala, nik uste dut atzenean enpresa asko baitia gaztiatik batzuk, bentsat aposta itea hoia, eta orduan gu kalkula lekun batein. Ni uste dut, ni bildurra ikuste dut, baina optimismo alde batetik bai, baina entzuten dira notizia danakin, esuek esan duzuen jubilazioa gero ez da altua, lanpostuak oime COVID-akin eta ez da asko, bajau inea, eta gero baita ikuste dutena ingurukoak, adibidez batek ikasi dagoela, ez dakit, ingenieritza mekaniko bat, akaboten dagoela fabrika baten lanian ez dagoen agura, akaboten da justo beste adar baten puntan, eta horbe pasaien da, azkenean ikasten duzu gauza guruzuna, gero akaboteko leku baten benetan ez duzula gura, ez duzula tiraiken, ez dakit. Ni madoz nago bai, bai ulertzen dut adibidez Xabik izaten dagoena, bai ikusten dugu inguruan jentea, batez be gure herrixan, gu baino 3-4 urte zaharroa, deixente, badabitzela lan munduan sartzen pitimat, orduan esperientzia irabazteko aukeria badauela ikusten du, behintzet, ez dakit, aukera txiki bat. Baina beste alde batetik, esatezkoenean lan munduan ni behintzat nahi xego izaten dut espentzaia. Aiaiken da momentuan aiauko da, baina ikustu ezu ez, esatetzu, basuk ikasi buruzuna eta horren lana egongo da, ontxe bertan COVID-an azartuta, panoramia bastante bera fan da, eta hortaz aparte,
ikusten duna da, mailek izan da murak, gero eta preparatuta dauen jentia, karrera bat, master bat, doktoratutza bat, eta gero ez dauela akaboten hortan lana egiten, o inkluso ez dauela lana topa egiten, badauz kasuak. Eta horrek esatotzu, amaiek izan da mura, ikasten bizitza zua eta ezin izango naiz lan mundura sartu, hola ezin jot bizi. Ez dakit, bai pilma bertu gamutu nago, baina... Guk garbi dakuna da, nik beti garbi izan dut gradu baten bila noiala, niri gusta izaten ikasketak gradu baten dauzelako. Ez dako zentzurik besta, sartzia batxillergo baten 2 urteetan, gero gradu bat iteko, benetan beste zeo baldin bada zu biosun ikasketa, baina bai egisa da ez duzula balorauta era igualian. Egisa, gizartean ez dakit ze dauen hor, ematen dauela ez buzula danak egiten dauen bidia zuk behartzen, gaizki dauela edo. Neri bai etxian eta bai ikastetxean partetik beti esan doztai. Bakoitzak bere bidia dakola eta norberak dakon helburu horretara jaiteko hartzen dula biun bidiak. Izaten bada batxillergoa eta gero ja karrerara sartu edo beste bide bat ez dela beti jarraitu behar danak egiten dauena eta karrera bat eukitia, master bat ikia, doktoratu bat ikia, ez da beti pertsona danakin bida guina. Bakoitza bere bideako eta iauko dan lekura eta gustora goten bada, hobeto. Ni behagoz nago ez daik nondik sartu dezkoen idei hau, baina ni be pentsaik etena universidad fan gradu bat ikia, beste modulo bat ikia, nire etortzea burura universidad fatea aukera hobi dela, eta gero nire nahiara esan dago maura, nire aurre iritzia nintza da bingoz universidad fatea, zati gero haiek guzet inguruko pertsonak eta nik ez auketatzen jentia universidad fan dela, eta atzenean gero baita aukia baina berreten bideak, eta ordan uste dut, hori, erabaki gona. Nire ustez, ez dakit, presiño sozial bat hola dauela, eta adibidez ez auketan dago jentia baina jauela batxillergoa eta gero jauela modulon bat edo, heziketa ziklo bat, eta gero fandala ingenieritzan bat ikera edo karreran bat ikera, eta normalian hobeto biltzen diala, eta nik uste dut hori bakoitzan araberako dela, azkenian badauz, daneti da guztien zatuna, eta azkenian nik uste dut onurak dexentek hartzen dagoela, eta azkenian esperientzia emuten dutula lan egiteko orduan, eta azkenean ikusten dut onura garrisa dela. Ikasketak eta oso importante dela atenen zu lan bat ikeko atenen jakin bizu jakintza batzuk, baina ike uste dut lan gehixenako, dira talde lanak, eta uste dut baloria diala baita ikasketan beste oso importantia esatik atzenean zukin bia oso lan beste pertsonatzukin atzenean zu ebiozu beste batei lagundin bia esatuta uste dut ondo dagoela laneko jentiak eskaketia balore batzuk langile gaztetan hori atzenean lan taldean aurre egiteko. Nik nik uste dut hori oso positiboa dela. Erakustia ez dela zure ikasketak bakarrik, azkenean nire ustez ikasi inzike zehozen inguruan, baina askotan komentatu izan du, beste batzukin lan egiten behi ikasi inbezu, ez da bakarrik zer jakintzadeko tema, izik eta zela ikedoten egunero, eta xabek zagon dauen moura, etxatu kurriken lan bat individuala danik, beti dago interakzio bat beste enpresa batzukin, o zure lankideakin, ordan azkenean jakin inbiozu hor belana egiten, eta hori baloraitea, nire ustez, ondo dago. Ikasten egotia, behin ja lanian jarri garenean, nire horren aldekoa naiz, uste dut, bizitzan depora danean ikasten gabitz, eta hori ona da, baina hoxe ez dut ikusten arazorik horrekin. Niri berdin konostan lanian egotia eta ez dakit, beste ikasketa batzuk egiten egotia, edo ja zuek aipatutako baloriak be, horraik denporiakin ikasten zoia, orduan ez dakit, ondo ikusten dut. Ni uste biharrezkoa dela zedek azken batean, ez da geraketan gizartea aurrera doia eta denpora gutxi izan ikusi zenbat aurreratu dauen gizarteak, adibidez mugikorrekin eta nik uste dut biharrezkoa den formakuntza bat dela. Azken finean beti zabitzik azten gauza horrixak eta gizarteak aurrera egiten badago lanpostu ez galtzeko nik uste dut biharrezkoa dela egunera jartia edo ikastia berrixea emuten duen.